31. orrialdeko azken ariketa honetan, erroen arteko batuketa eta kenketak planteatzen da egiteko. Gogoratu, erroak batu baino zenbatu egiten dira, da. Erroa espada bardina izaten, ezin dira elkar batu. Orduan, lehen dugu begiratu behar dugu, ea barrukoak deskonposatuz eta aldan guztia kanporataraz, ea horrekin lortzen dire, barruan geratzen diren erroak, ea bardina diren. Beraz, lehenengo deskonposatuko ditugu zenbakiak. 18 da, 2 bider bederatzi, da, 2 bider 3 ber 2. Kontuz, deskonposaketa hauetan, ze batutan hain errez emoten dau, ez ari fijatzen eta deskonposaketa txarto egiten dituzue. Gehi, 50 da, 2 bider, 25, 2 bider 5 ber 2. Ken, erro 2, eta ken 2 ber 3, ez? Berriro bardin. Orain, barrutik atara aldana, ataratzen dugu. Erro karratua direnez, bikoteak behar ditugu. 3 ber 2 dagoenez, 3 kanpora ataratzen da, eta barruan erro 2 garatzen da. Gehi, urrengoan, 5 ber 2, 5 kanpora atara parkatu, eta erro 2 geratzen da. Zeleko letra daukadan, Ken, erro 2, eta ken, 3 bi ditugu hor, beraz, biko pakete bat, eta beste 2 bat barruan. Eta orain, zenbakia direnez, agertzen dira, zenbaki osoa direnez, alditugu batu segituan eta emaitza ipini. Baina, batzutan agertuko dira hemen, zatikiak eta gauza pizka komplikatuagoak, eta komeni zaizue planteatzea, eta ikusteko zelan egin, da, erro 2 bidezkai komunatara. Eta geratzen da, 3, gehi 5, ken bat, ken 2, erro 2. Eta orain, batu 3 gehi 5 sortzi, ken 3, 5. 5, erro 2, emaitza.